Nafarroak 78 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Sarriguren, Zirauki, Burlata, Arrotxapea, Korella, Iturrama eta Mendillorin zenbatu dira kasu gehienak. Nafarroko lanpostu publikotan euskera ezagutzeko derrigortasun eza eta ondorioz herritarren eskubideak ez bermatzea salatu du behatokiak. Ostiralean manifestazioa deitu du Kontseiluak Iruñan. Iruñako espetxeko egoera kezkagarria dela adierazi dute SOS presoak ekimeneko eragileak. Nafarroko gobernuak 2021-2024 enplegu plana sinatu du zen langile komisioak eta langileen batasun orokor sindikatuekin eta 700 milioiko inbertsioa izango du. Nafarroko berdintasunerako institutoren kanpaina batek estatuko sari bat jaso du. Sanduzelaiek 10.000 metro karratu baino gehiagoko parke berri bat estrenatuko du berdegune handi bat eta haurrentzako eta kirolerako guneak dituen azalera zolatu bat ditu. Iruñeko udalak Iruñeko erraldoi eta buru handien konparsaren irudien konserbazioaren gaineko azterlan bat eta 3 dimensio eskanerra aurkeztu ditu. Euskara Abentura aisialdi eta denbora libreko programa uztailaren 6an Lekarozera iritsiko da. Emakume presoek eskainitako liburua jaso dituzte Iruñan eta mikrojaialdi poetiko batean izan dira. Zea Maizek taldeak kontzertua eskainiko du Iruñeko Ziudadelan uztailak 10ean gaueko 9:30. Hirurogeita 8 COVID kasu atzeman dira azken orduan Nafarroan. Foru gobernuak emandako behin-behineko datuak dira. Bezperan baino 3 gehiago eta duela astebete atzemandako 40 kasuetatik eta duela 14 eguneko 46 positiboetatik gora. Sarrigurenen izan dira positibo gehien 5 zehazki Ziraukin, Burlatan eta Iruñako Arrotxapea auzoan 4 kasu, eta Korellan eta Iruñako Iturrama eta Mendillorri auzoetan 3 kasu eman dira. 22 pertsona daude ospitaleratuta Nafarroan koronavirusaren ondorioz horietako 7 zainketa intensiboko unitatean daude. Gainera, paziente bat etxeko ospitalizazioan dago eta gainerakoak 14 paziente solairuan daude. Pasaden larunbatean hizkuntza eskubideen behatokiak 20 urte bete zituen eta ibilbidearen hasieran bertan 2001eko udan behatokiak gora jotzeko errekursoak aurkeztu zituen Nafarroko gobernuko deialdi ezberdinetan mereximenduen atalean euskara baloratzen ez zela argudiatuz. Frantsesa, inglesa edo alemana jakiteak bakoitzak 2 puntu eskaintzen zituen bitartean. 20 urte eta gero, Nafarroko lanpostu publikoetan euskera baztertzen jarraitzen dela salatu du behatokiak. Agurne Gaubeka Erauskinek behatokiko zuzendariak eta Paul Bilbo Sarriak Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi eta behatokiko lehendakariak Nafarroko lanpostu publikoak izan dituzte hizpide Iruñan egindako agerraldian. Eta helduden ostiralean Iruñan egingo den euskeraren aldeko manifestazio deia zabaldu dute. Behatoko zuzendariak aipatu bezala, Kontseiluan ere oso kezkatuta gaude lan deialdien aferarekin gertatzen ari denarekin. Oso kezkatuta, kronifikatu delako, orain dira 20 urte lan deialdien inguru hartzen zituzten erabaki desegokiak, kronifikatu dituztelako eta horrek zalantzari gabe, ondorio zuzena dituelako, herritarren hizkuntza eskubideen bermean. Eta horrexegatik aurreko astean iragarri genuen bezala eta kontuan hartuta gobernuak egin dituen filtrazioen ondorioz hurrengo dekretuaren nondik norakoak azaltzen ari direla, eta horre parentesi artean ez zaigu bat ere logikoa iruditzen Euskalgintza dekretu baten edukiak filtrazioen bidez jakin behar izatea, iruditzen zaigu kalera ateratzeko unea dela. Aurreko astean esan genuen, gaur berretsi nahi dugu, ostiralean, arratsaldeko 6:00 Baluarteko plazatik abiatuta, Kontseilua manifestaziorako deialdia egin duela, eskubide murrizketarik ez aldarrikatzeko. Iruditzen zaigu, badala momentua kalera ateratzeko, badala momentua gobernuari izateko ez daudela prest eskubide urraketak ahalbidetuko dituen dekretu bat onartzeko, eta beraz, oraindik garaiz dago,
dekretua berrikusi, euskagintzarekin partekatu eta justizia, berdintasuna eta kohesioa oinarri izango dituen gizarte baten eraikuntzan horri ekarpena egingo dion dekretu bat onartzea. Koronavirusaren kudeaketan espetxeko idazkaritza nagusiak erabiltzen dituen neurriek presoen eskubideak urratzen dituela salatu dute salaketak, etxeratek eta sare herritarrak, hori dela eta prentsaurrekoa eman dute. Txostenean aipatzen genituen gai nabarmenei dagokienez, hau da orain duten egoera. Espetxetik ateratzeko baimenak bertan bera gelditu ziren COVID-19aren kudeaketaren hasieratik bertatik. Eta 2020ko maiatzaren erdialdean berrezarri zituzten. 2021ko otsailetik martxora arte baimenik gabe egon dira. Gaur egun, ateratzeko baimena dute, baina ondoren 5 eguneko isolamendua bete beharko dute. Iruñeko kartzelan, aurrez aurre egiten diren komunikazio bakarrak bestaltartekoak dira. Nabarmendu nahi dugu, hala ere, espetxeetako idazkaritza nagusiaren esku dauden espetxeen 76an bisan-biseko komunikazioak egiten dira. Iruñeko espetxean 2021ko maiatzaren 18ko arratsaldean egin zuten txertaketa. Nafarroako Gobernuko osasun profesionalak arduratu ziren txertoa jartzeaz. Presoei ez zaie aurrez jakinarazi txertaketa egin behar zenik, eta zer txerto jarriko zitzaien ere. Eta egunean bertan jakin zuten, modulo bakar batean izan ezik, bezperan abisatu behar izan baitzuten. Txertoaz eta nahi gabeko ondorioei buruz eman zen informazioa oso urria izan zen, eta eskatuz gero baizik ez zuten osatzen. Txertatu aurretik ez zaie presoei argibiderik eman. Txertatzeak edo ez txertatzeak izan ditzakeen ondorioei buruz. Aurrerago jarduerak egiteko, bisan-biseak izateko, berrogeialdiak kentzeko, informazio hori ondoren ere ez da eman, gaur arte. Presoak ez dituzte txertatu adinaren edo egoera pertsonalaren arabera, gainerako biztanleek bezala. Taldetzat hartu baitira, banakako osasun egoera aintzat hartu gabe. Presoei jantzen txertoa jarri zaie, naiz eta aholkaturik ez egon 50 urtetik beherakoentzat, eta presoen erdia baino gehiago 50 urtetik beherakoa dira. Denbora honetan, salatu dugun bezala, 194 preso daude Nafarrokoak edo Nafarroan errorturik daudenak. Zigorra foru komunitatetik kanpo betetzen ari direnak. Guztira, 51 espetxetan eta gizarteratze zentro batean daude. Idazkaritza nagusiak bere web orrian ematen dituen datuen arabera, 12 espetxetan ez dago bisan-biseko komunikaziorik, eta 29etan badaude bisan-biseko komunikazioak. Este es el quinto plan de empleo que tendrá Navarra. Maria Txibite Nafarroko lehendakariak 2021-2024 enplegu plan berria sinatu du foru komunitateko eragile ekonomiko eta sozialekin. Plan horren helburua izango da enpresa sarea indartzea batez ere, ETEak gazteak lan merkatuan sartzea erraistea eta koronavirusak sortutako krisi sozioekonomikoaren ondorioak arintzea. Lehendakariarekin batera, Juan Miguel Zukuntza Nafarroko enpresa buruen konfederazioko presidentea Txetxu Rodríguez langile komisioakiko idazkari nagusiak eta Jesus Santos UGTko idazkari nagusiak sinatu dute plana. Negoziatzen 3 hilabete eman ondotik elkarrizketa sozialerako kontseiluak barne hartuz Foro Exekutiboan Nafarroko enpresa buruen konfederazioa zen ala nola Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak adostu du 5. Nafarroko enplegu plana izango dena. Nafarroko gobernuaren lan eta enplegu politikak markatuko dituen dokumentu bat. Gogoan izan behar da, aintzineko plana 2009an izenpetu eta 2012 arte indarrean mantendu zela. Nafarroak 2021-2024 enplegu plan berri hontarako 701 7 milioi euro inbertituko ditu guztira 2024 arte, beraz, aurten dagoeneko 162 77 milioiko inbertsio bat aurreikusita dago zein guztiaren 124,6 ordezkatzen duen. Gainerakoa berriz 186,51 milioikoa izango da 2022an
183koa 2023an, eta aurreikusitako azken ekitaldian 2024an 159koa izango da. Dokumentua adostok 3 plan batera biltzen ditu. Alde batetik talka plan bat planteatzen du koronavirusaren aintzinean, izan ere pandemiak enplegu arloan eta enpresen mantenuan eragin suntsitzaileak izan ditu. Zentzu horretan agerikoak gertatu diren elementuak ERTEak eta EREak izanik. Bestetik plan gazte bat proposatzen da, gazteriaren langabezia murrizteko neurri sorta bat dakarrena. Haientzat lan merkatuan txertatzea eta kalitatezko enplegua eskuratzea erraistu nahian. Azkenik, etetarako plan badago enpresa ehunean hoien sorrera eta finkapena bultzatzeko, izan ere enpresa txikiak eta ertainak pandemia dela eta bereziki kaltetuak gertatu dira. Pero es verdad que esa transición nos toca hacerla ahora. Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren buelta emaiozu berdintasunean partekatu publizitate kanpainak Alares Sari Nazionalaren 2021 akzesit bat jaso du. Lana, familia eta bizitza personala bateratzeari buruzkoa da. Erakundeko zuzendari kudeatzaileak Madrilen jaso du buelta emaiozu berdintasunean partekatu publizitate kanpainaren aitortza lana eta familia bateratzeko egindako ekarpenagatik. Buelta emaiozu berdintasunean partekatu zaintza eta etxeko lanetan erantzunkidetasuna zein konziliazioa sustatzeko kanpaina da. Herritar guztiei zuzenduta zagoen, baina bereziki gizonek etxeko lanetan eta zainketetan duten inplikazioa eta dedikazioa areagotzeko konpromisoa eskatzen du koronavirus, osasun krisiak herritar guztien gizarte lan eta hezkuntza bizitzari eragin dion testu inguruan. Iruñeko udalak aste honetan irekiko du 10.000 metro karratu baina gehiago dituen Sanduzelaiko parke berria. Patinodromo ohiaren gainean sortua hirigintza batzordeko eta gerentziako kidek alkate buru zutela bisitatu dituzte jada amaitutako lanak. Parkeak 2 espazio nagusi ditu. 5.600 metro karratu inguruko eremu zolatua, bertan aurrendako parkea eta egonlekuak daude. Eta 4.700 metro karratuko berdegunea. Udalak 1.700.000 euro inbertituko ditu lanetan. Urbanizazioak zuzenago lotzen ditu Salva Doktorearen kalea eta Arga ibaiaren pasealekua transizio leun eta integrala sortuz. Diseinuak sarbide erraisten du etxe bizitza eremutik lehenik plazara eta gero pasealekura iristeko. Izan ere, aintzineko patinaje pistak hainbat desnibel zituen eta espazioa hainbatean hiri bilbetik isolatuta gelditzen zen. Bulebar baten bidez, Gridillas udaletxeak eraistearen ondorioz sortuten gune ireki batekin ere lotzen da. Etxe hoien eraispen lanak aste honetan ere amaitzea aurreikusita dago, Mehelinen fatxadetan egiten ari diren azken ukituak egin ondotik. Iruñeko udalak bere ondare ondasunen konserbazioarekin eta balioestearekin lotutako lan ildoari jarraipen emanez, azterlan sakona eskatu du udalaren erraldoi eta buru handien konparsa osatzen duten elementuen konserbazio egoerari buruz. Txosten horretan bilduta daude hala konparsa osatzen duten irudi guztien eta hoiekin lotutako objektuen, jantziak, apaingarriak eta bar, egungo egoeraren azterketa prozesuan nola argazki azterketa sakona eta irudi bakoitzaren patologien mapaketa bat. Halaber, udalak 25 irudiak 8 erraldoi, 5 buru handi, 6 kiliki eta 6 zaldiko, 3 dimensiotan digitalki eskaneatzea eskatu du. Erraldoiak haien arropa eta osagarria jantzita eta hoie gabe, armazoia bakarrik begibistan utzia eskaneatu dituzte.
Artxibo digital hoiei esker, festetako irudi hoiek ahalik eta xehetasun handienaz konserbatuko dira etorkizunerako, gaur egun dauden moduan. Lan hori irudikatzeko eta ezagutarazteko bideo sorta bat eginda non irudimentsio ereduak ikus baitezke. Testuarekin eta testurari gabe, haragi kolorearen eta arropen koloreak eta bertan ere lehenago ikusi ez ditugun hartualdiak ikusten ahalko ditugu, izan ere bideoren irudi guztiak eta kameraren mugimenduak ordenagailoz sortu dira. Bideo hoiek udalaren Pamplona eskultura YouTubeko kanalean daude eskuragarri, halaber, hoiek ikusteko Pamplona eskultura webgunean sar daitezke. Kultura eta berdintasuneko zinegotzi ordezkaria Maria García Barberenak gogorarazi du konparsako irudiak antigoalekotzat jo daitezkela 160 urte baino gehiago dituztelako eta kalean aritzen diren festa elementuak direnez, berariazko konserbazio arazoak dituzte modu espezializatuan landu behar direnak. Aurkezpenean Fobea Servicios de Escaneado 3D enpresako Josetxo Casasek ere parte hartu du eta azaldu irudiak digitalizatzeko prozesuan nola egin den. Proiektu hoien bidez, herritarrek biziki maite dituzten ondare elementu hauskor hoien konserbazioa bermatu nahi da. Egin litezken esku hartzeak errastuz eta zahar berritzeko jarraibide batzuk ezarri. Ondasunen garrantziarekin bat datozenak. Erraldoien eta buru handien konparsa hiriko ondare materialaren parte da, baina baita ondare inmaterialena ere, bere musikarekin, dantzekin eta Iruñako kaletan egiten duten desfilearekin. Udalak ondare horren konserbazioan parte hartu nahi du. Sagarte Servicios Artísticos y Restauración enpresak egindako irudien egoerari buruzko azterlanak eta txostenak agerian utzi dute irudiek esku hartze asko jasan dituztela hamarkadatan zehar egin diren mantentze lanetan. Kalera irtetean lehendabiziko eguneko distira izan dezaten. Konponketen jarraitasun kronologikoak aukera ematen du esku hartze ereduetan aldaketak antzemateko. Izan ere, materialen erabilera aldatu da, epoxi erretxina eta beira zuntza jatorrizko kartoiaren ordez. Zati batzuen sendotasuna bermatzeko eta egiturak indartzeko. Hori gertatu da batez ere armazoiekin eta gorputzekin, ez ordea buruekin, jatorrizko material gehiena mantentzen baitute. Lekarozen izango da uztailaren 6tik aintzinera Euskara Abenturaren kanpamentua. Hau da, 16 eta 17 urteko gaztei zuzendutako jarduera. Nafarroko gobernuaren babesa duena euskara bidearekin egindako hitzarmenaren bitartez. Jardueraren helburuak dira besteak beste aisialdian euskararen erabilera sustatzea, naiz gazteen sareak sortzea. Edizio honetan 120 lagunek eman dute izena eta hoietako 26 nafarrak dira. Programari esker euskal kulturaren hainbat alderdi hurbilduko zaizkie parte hartzailei eta historiari, ondareari edo geografiari buruzko edukiak ere landuko dituzte. Topaketa, hitzaldi eta tailerren bitartez eremu desberdinetako profesionalek eskainita, tartean musika, arte eszenikoak, bertsolaritza, literatura edo kirola. Aldi berean autonomia eta erantzukizun personala ez ezik berdintasunaren, naturarekiko errespetuaren eta turismo iraunkorraren inguruko balio zibikoak ere jorratuko dituzte. Ekimena oinezko espedizio baten moduan hasi zen hasieran eta pandemiak ezarritako mugen ondorioz hasierako formatua aldatu behar izan zuen. Ekimenak testu inguru linguistiko, sozial, ekonomiko eta kultural desberdinetatik etorritako parte hartzaileen arteko bizikidetza ahalbidetuko du. Lehenbiziko txanda uztailaren 2tik 11 kanpamendua zokoa eta Lekarozen izango da. Bigarren txanda berriz, hilabete berean 16tik 28 Bidania, Goiatzen eta Aulestin egingo da. Kasu honetan gainera, aplikazio espezifikoaren bidez jarraipena egin ahal izango da, webikoitza euskeraventura.eus web orria eta Facebooken, Twitter eta Instagram bidez ere bai. Sare eta espazio virtual hoietan irudiak eta bideoak sartzen joango baitira, kanpamenduetan aurrez aurre parte hartzerik izan ez dutenekin ere esperientzia partekatzearren. Lo que
Espetxean dauden emakumei ez ezaguneko opari personal eta personalizatu moduan eskainitako liburuak eramatean datza Teta elkartearen A las olvidadas proiektua. Hain zuzen ere, asteazken honetan Iruñeko espetxera iritsi da hezitzaile eskola lehenarekin eta Nafarroko Gobernuko Justiziako zuzendaritza nagusiarekin elkarlanean. Ese tipo de actividades más específicas. Zea Meiz taldeak kontzertua eskainiko du Iruñeko Ziudadelan datorren uztailak 10 gaueko 9:30. Zea Meiz rock estiloko euskal musikako talde bada Bilboko Errekalde auzoan 1987an sortua. Orduan 7 kantuz osaturiko maketa grabatu eta urte berean Euskadi Gazteko maketa lehiaketa irabazi zuten. Sariak bultzada handia eman zien eta Euskal Herrian zehar hainbat kontzertu emateko aukera zabaldu zitzaien. Bilboko pop rock lehiaketan talde euskaldun onenaren saria irabazi zuten 1988an. Irailan, Gor diskotxearekin euren lehen diskoa grabatu zuten. Zea Meiz Mondo Sonoro aldizkariaren arabera urte hartako Euskal Herriko 10 diskorik onenen artean zegoen. Kontzertu asko eman ondotik 2000ko martxoan bigarren diskoa kaleratu zuten, Elektrizitatea. 2002ko uztailan euren 3. diskoa grabatu zuten Arrobian, oraingoan Gaztelupeko Hotsak diskotxearekin, hori baino lehenago, Aeka kantuz diskoan Mikel Laboaren kanta baten bertsioa grabatu zuten. 2003ko udan Europatik beste bira bat egin zuten Alemanian eta Holandan. Urte honetan zehar hainbat eta hainbat kontzertu eman zituzten Euskal Herrian. 2004an Festimaden jo zuten eta horren ondoren disko berria grabatzeko geldialdia egin zuten. 2005ko martxoan euren hurrengo diskoa plazaratu zuten Sortuz Grabitatearen aurka disko honen arrakasta handia izan zuen eta taldea Euskal Herriko talderik puntakoenetariko bihurtu zen orduan 2006ko abenduan. 1888 taldearen aldeko diskoan parte hartu zuten Astero Ostera Astera kantarekin, Maialen Lujanbio bersolariaren hitzekin egindako kanta izan zen. 2007an talde 10 urte bete zituen urte horretan, kaleratutako Morfina diskoarekin taldearen ordura arteko ibilbidea laburbiltzen duen DVD-a jarri zuten salgai, hamarkada oso batean eskainitako kontzertuen irudia biltzen zituena. 2010an aldiz Era diskoak ikusi zuen argia, taldekideen esanetan aurrekoa baino dantzagarriagoa da, zuzenagoa eta positiboagoa. Ondoren beste 2 diska etorri ziren Da eta Arro. 2017an bere 20 urtetako ibilbidea laburbilduz abesti honenekin egindako bilduma plazaratu zuten Zea Meiz 20 urte. Urte berean Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin elkarlanean 3 abestitako singela argitaratu zuten. Disko horretan Elektrizitatea, Gaur eta Negua joan da eta abestiak zeuden 2019an disko berria atera dute, Atera izeneko hain zuzen ere.